Dagoeneko martxan da Getxoko aurrekontu parte hartzaileen 2026 urteko prozesua. Urtarrilaren 30-tik otsailaren 23 bitartean emango dena. Ziur nago Getxo bedezakeen eta getxostarron bizi kalitatean eragin dezakeen proiektu eraikitzaile bat daukazula. 16 urte baino gehiago badituzu eta Getxon erroldatuta baldin bazaude, parte hartzeko aukera izango duzu. Zelan har dezakezu parte? Oso errez. 4 bide ditugu parte hartzeko. Alde batetik, online, zeugaz plataformaren bitartez, bestalde, metro geltokietan eta bentako eraikinean instalatutako postontzien bitartez, baita arreta bulegoetan eta Erromo eta Bilamonteko kulturetxeetan jarritako hautestontzien bitartez, eta baita herriko gune desberdinetan instalatuko ditugun stand informatiboen bitartez. Aurten gainera, berrikuntza bezala, bentan, asteazkenean, otsailaren 5ean, arratsaldeko 7etan, hitzaldi informatibo bat emango dugu aurrekontuen inguruan. Non bertan, zure zalantzak eta iradokizunak ere helarazi ahal izango dizkiguzu. Honen bestez, parte hartzera animatzen zaituztet, guztion artean Getxo hobe bat eraiki dezagun.